Atxalde ondanoi, beste zer baino lehen eskerrik asko aurten ere gurekin izateagatik. Utzi guzue hasi aurretik, urte hauetan guztietan bidelagun izan ditugun eta tamalez aurten falta zaizkigun bi pertsona gogora ekartzen. Tina eta Elola. Eskerrik asko bioi, agur eta ore. Honezkero deno jakingo duzuen moduan, aurtengo omenaldia baino egun batzuk lehenago, Remiri eskenitako oroitarriari eraso egin diote. Esbastika bat pintatu zuten. Joan den astean egindako agerraldian esan genuen moduan, elkarbizitzaz horrenbeste hitz egiten den garaian, eskuin muturrak herri honetako biktima bati egin dion eraso zuzena izan da. Eta erantzulei zera errepikatu nahi diegu. Amasa bilabonan ez ditugula horrelako ekintza fasistak onartzen. Soberan daudela beraiek eta beraiek defendatzen dituzten ideiak. Hala ere, ez gaituzte isilaraziko. Eta aurten ere hemen gaude, hutsik egin gabe, Remi omentzeko asmoz. Utzidazu kontatzen izarren artean, utzidazu lastantzen hiru akorde hauetan, utzidazu kontatzen zederra denzu ikustea.